pentsatzen nun Bilbao Athleticen jarraituko nula. Eta pare bat astea iritsi zan gaizka garitan non llamada. Eta esan zin, pretemporada goian ingo nula, lehenengo taldeakin. Eta posa handia izan zen, responsabilidea hartu, udaran zehar lan egin eta aurrea ganakin. Hemen danak hemengoak gara, azkenean da errexo egitea, jendia lehenengo mailakoa, jendia topeaz esatean hori jokalaria dira. Azkenean akopla unbertzea, behaiek asko laguntza izute, behaiek egon dira zure lekuan, eta behaiek io diagun baten lehenengo aldiz gora. Azkenean behaien laguntzak inda zure aldetik indar pixka bat inda sartu eta taldean. Beti izateit behak baloiak sartzeko hortitik. Galtze badu baloia, itxiko gehatzean da defenduko du dano batea. Baina ondo ateatze bai baloiek, erdian jende oso ona gau muniain, buelta azkar emateko jendia, entre lineaz oso ona dian jendia eta horiek mamertzako baloia azkenean. Hori izateit, mete balones dentro. Eta hori sartu nun burua, mete balones dentro, ezin danean kanpo batea, buelta eman. Baina defensivamente esateit mejoratu berdetela, hobetu berdetela, eta egunetik egunea hori saiatzen nahi ziten. Suerteako pertsona konsideratzen nahiz. Aurreko urtean Bilbao Athleticen debuta inunean gola sartu nun, azkenean suerte pixkate bai berda hortan, baina azkenean hori da, lan egitea eta gam hori betan debuta, akordatzen naiz. Eta ondo juntzan dana, bigarren zatia jokau nun, gola sartu nun, da ekipuak taldeak irabazintzun gaina, eta hortik aurrea gauzak segundia, hobetzen. Aukerak beti hotea, nik astelen nahi hauzen da nik pentsatu denun, beste astetan bezala, nikenekin ez zenean jokauko, zunenekin jokauko nun, grada jongo nintzen, eta igandia hauzen da batian esantzin jokauko nula. Ani, perfecto, lasai egoten zai hau, ez da erresa, baina zai hau lasai egoten, eta momentu hau zanean nire honen eman, eta gauzak ondotea zian. Aita beti esatit, lehenengo baloia ikutzen dituzena, lehenengo lau bospasiak honakin, lasai ez komplikau, aki hoia jungo zea hartzen, hori lehenengo baloiak lasai ikutu, ondo, eta hoia hasiko nintzen, gehiago zehatzen, gehiago aurrera pase gehiago egiten, pase luziak egiten, eta partidua aurrera juntzan bitartean ondo ateazian gauzak, eta sanun bezala metxetako duta izan zen. Esatea zu beste situazio jartzeko ezin da, situazio obiago jarri ez, azkenean etxean irabazi, gola, debuta, ezin da beste debut bat imaginau. Nik uste gaztean ez bandikan emberetxe urte askat, hilabetean nijoa zentra jokatzen, defensivamente asko. Egunero zaiatzen naiz, Nuñez Inigo eta Jeraetik antana ikasten defentsiboki. Eta baloiakin, segidu mejoratzen, ez dazkaten gauza honak obio bihurtzen, eta hori. Jarraitu, moin arte bezala, egunetik egunean lan egiten, ekipua italdiai laguntzen, alik eta obio onduen egiten, eta hori ikusiko du zertatzen.